Amalurak mendi eta baso hauek eman dizkigu. Eta errekek, bailara eta ahoila horiek zizelkatu dituzte. Gure arbasoek, ilarki beltzaren ondorengoek, ezagutzen ditugun paisai hauek bilakatu dituzte naturarekiko orekan bizi nahian. Naturarekin eta naturatik bizia izateko. Haizea, eguzkia, odeiak. Ura, luja, eluja. Amalujak eskuara eman zaukun gure begiek ikusten dutena ulertzeko. Eta gure eskuek ukitzen dutena sentitzeko. Amalujak dena sortu zigun. Eman, utzi, dena zordiogu amalujari. Errespetua. Baina orain, hile engominatu batek, erreserba bat eraiki nahi du aroztegi bazter emankor hauetan. Erreserba bat aurpegi zurbilen dako. Erreserba bat amalujaren ahnasa eta solasa porlanez itotzeko. Guk, aroztegiko komantxoek, aski dela oiukatu nahi dugu irintzika lau haizetara. Eta tribu guztien batasuna aldarrikatu nahi dugu amalujaren defentsan. Siberua, Baiona, Bilbo, Donosti, Nafarroa, Iruña, Sakana, Lizarra, Soita, Baigorri, Elizondo, Euskal Herriko tribu guztiak nahi ditugu elkartu Elizondon, apirilaren 23an eginen den manifestaldira amalujaren defenditzeko. Euskal Herria ez baita salgai, amaluja defenda dezagun.